Emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko sozietate baten egitura eta errealitatean eragina duten esparru guztiak hartu behar dira kontutan. Jendarte eta kulturaren isla den heinean, hizkuntzari erreparatu behar diogu ezinbestean, erabilera ez sexista bat sustatu eta bermatzeko. Baina ba al dakizu zertaz ari garen hizkuntza sexistaz hitz egiten dugunean? Bi dira nagusiki erabilera sexistaren oinarrian dauden joerak, sexismoa eta androzentrismoa. Sexismoaz ari garenean, bere sexua soilik kontutan hartuta, emakumeari egokitutako rol eta gaitasunez ari gara. Diskurtsoan emakumeak duen presentziaren formaz. Ohikoa izaten da genero femeninoa esanahi negatiboekin lotzea eta iraingarri gisa erabiltzea. Emakumeei izaera ahul sentibera edo hutsala ematen diegu. Genero maskulinoa aldiz modu positiboan erabiltzen da. Gizonak indarra eta ausardiarekin lotzen ditugu. Androzentrismoak gizona munduaren erdigune eta neurritzat hartzen du, emakumeei gizonen menpekotasun izaera emanez. Honen adibide dira forma maskulinoa modu orokorrean erabiltzea, edo generoa aipatu gabe, prestigio edo erantzukizun handia duten profesioak gizonekin lotzea. Horrelako joerekin, emakumeak diskriminatu eta gutxiesteaz gain ikusezin bihurtzen ditugu. Guztion esku dago kontzientzia hartu eta hizkuntzaren erabilera ez sexistaren bidez, emakume eta gizonen arteko berdintasuna sustatuko duen sozietate baten alde egitea. Zure erakundean hizkuntzaren erabilera ez sexista bultzatzeko prest? Hizkuntza ez sexistaren erabilera. Erakundeetan berdintasuna sustatzeko sentsibilizazio ikastaroa.